Garai zailei aurre egiten zien lurralde batean Elara erreginak agintzen zuen. Negu luze eta gogor batek esan nahi zuen janaria urria zela eta asko kezkatuta zeuden hurrengo otorduarekin. Jendeak maiz susurlatzen zuen, gure erreginak ez du gure sufrimendua benetan ulertzen. Bera jantzi soilez, adabakiez, eta egurrezko ontzi batetik arroz eta barazki soilak jaten ikusi zuten. Errege altxorrak, normalean handia eta distiratsua, ia hutsik zegoela zirudien proiektu berri gutxirekin edo luxuzko ekitaldirik gabe. Beretzat gordetzen du, marmaratu zuten batzuek ozenki. Txekena eta asolagabea da, guk, berriz, ziztada bakoitzaren alde borrokan. Txarrena suposatu zuten, bere itxurak xumearen eta modu isil eta zuhurren arabera epaituz. Uste zuten ez zitzaiola asko asola haien zailtasunak, bere erosotasuna baino ez, baliabideak ezkutuan gordez. Baina Elara erreginak irribarre egin besterik ez zuen egin, inoiz ez zituen bere autuak azaldu. Bere otorduk xumeekin jarraitu zuen eta bere jantzi zaharrak jantzi zituen isil-isilik lanean. Urteak igaro ziren erreinuak oraindik arazo ekonomikoak zituela. Orduan, gosete ikaragarri batek bizilagunen erreinu bat jo zuen sufrimendu handia eta gosetearen beldurra eraginez. Izua edatzen hasi zen, askok gosetea laster Elararen lurraldera ere iritsiko zela beldurtzen zirelarik. Ez zaigu ezer geratzen, oihukatu zuten.